Kaixo denoi eta lehenik eta behin, zorionak 18 astetan triatleta deituriko erronka honetan parte hartzeagatik. Ziur, guztiok elkarrekin lortuko dugula eta esperientzi polit bat izango dela. Ekainaren 7an hasiko da erronka, baina dagoeneko jaso duzuen lehenengo entrenamendu taula, datorren astekoa, eta bertan ikusiko duzuenez, 5 eguneko entrenamendua ipini du Hector Llanosek, gure entrenatzailea izango denak. Eta beraz, lehenengo aste honetako entrenamendu taularen azalpenak ematen hasiko naiz, ikusten duzuen bezala, astelehena lehen eguna igeriketa egiteko eguna tokatzen da. Eta, ni bezala zuetako asko ere berriak zareten mundu honetan, orduan, ahalik eta modurik ulerterrazenean azaltzen saiatuko naiz. Eta ikusten duzuen bezala, 200 m jartzen digu, ezta? M-ek beti metro esan nahiko du, eta zuek erreferentzi bat eduki dezazuen igerileku arrunt batek normalean 25 metro luze izaten ditu, eta alboan ikusten dugu E bat jartzen dula, hori intentsitatea izango litzateke, maila ezberdinak markatu dizkigu Hectorrek, 5 maila ezberdin, eta webgunean ikusiko duzu bakoitzari dagokiona. Lehenengo asteetan E bat eta E2 intentsitate mailan arituko gara entrenatzen, beraz, pixkanaka joango gara intentsitate hori ere igotzen. Eta 200 metro luze igeri egin ondoren, ikusiko duzue, 2 aldiz 25 metro progresiboak. Progresiboak esan nahi du, pixkat azkartzen joango garela erritmoa, ezta? Eta hori 2 aldiz egin beharko dugu. Eta hori bai, batetik bestera, 55 segunduko deskantsua egingo dugu, hor, barra 55 segundu ikusten duzue, barra eta denbora kopuru badagoenean, horrek esan nahi du beti serie batetik besterako tartea dela, ezta? Eta jarraian, 4 errepikapen dauzkagu 100 metro luze, eta batetik bestera 20 segunduko tartea itxaron beharko dugu, hau da, deskantsua. Hori bai ordea, 100 metro hauek ez dira estilo librean egin beharrekoak, baizik eta berak zehazten digu. Hau da, 100 metro horien artean egin behar ditugu 200 metro igeri normal, E2 intentsitatean, hau da, E bat baina pixka gehiago, eta jarraian beste 25 metroak egingo ditugu hankak soilik lantzen, horretarako igerilekoetan egoten da kortxo edo tabla moduko hori hartu eta hankak soilik landuko ditugu. Eta 100 metro horiekin amaitzeko, azkeneko 25ak igeri, normal, eta E bat intentsitatean, hau da, hasi duguna baino pixkat intentsitate baxuagoarekin. Eta amaitzeko hori bai, deskantsu edo rekuperazio moduan, lasai egiteko, 50 metro txalupla edo espalda deituriko estiloan. Eta jarraian, asteartea korrikako eguna da, ikusten duzuen bezala, batzuk igeri egitea izango duzu gustuago, beste batzuk korri egitea, beste batzuk bizikletan, Hectorrek denetik jarri digu, ondoren triatloian 3 modalitateak praktikatu beharko ditugulako. Beraz, asteartean korrika 10 minuturekin hasten da, E bat E2 intentsitatean, dagoeneko badakizue intentsitate maila ezberdina ditugula, web orrian kontsulta daitezkela, eta 10 minutu horiek egin ondoren, 5 aldiz errepikatu behar dugu, hau da, 30 segundu E2 intentsitatean, beste 30 segundu E bat intentsitatean, eta ondoren pliometria ariketak. Pliometria ariketak jaso dituzue taularekin batera, eta web orrian ere kontsulta ditzazkezue. Eta horiek bai dira, korrikarako teknikak hobetzeko eta indarra hobetzeko baita ere, eta ongi etortzen direnak, ezta, gero korrika egiteko. Eta amaitzeko 5 minutu lasai korrika. Eta hori bai, ariketa osagarri batzuk jarri dizkigu kore ariketa batzuk. 3. eguna, asteazkena. Asteazkena bizikletaren eguna da, eta Hectorrek markatu dugunaren arabera, 30-40 minutu egin behar ditugu bizikletan, E bat E2 intentsitatean, hau da, aukeran, eta 85-95 RPM jartzen digu.
hau nik ere galdetu egin behar izan dut, eta bertan jartzen duenan arabera da, minutuko zenbat pedalkada eman behar ditugun. Beraz, kasu honetan izango zen, 85 eta 95 pedalkada artean minutuko. Hau kalkulatzeko egin dezakezuena da, hau da, 10 segunduan zenbat pedalkada ematen dituzuen kalkulatu, ondoren bider 6 egin, eta erritmo hortaran ibili behar duzuela entrenamendu guztia, ez da, gutxi gora bera erreferentzia moduan hartzeko. Osteguna deskantsua egingo dugu eta ostiralean berriro igeriketa eguna izango da. 100 metro igerian ipini dizkigu Hektorrek, bertan ikusten duzuen bezala E bat intentsitatean, hori da goneko badakigu zer dan, baina termino berri badaukagu, hau da, R respirazio bilateral izango litzateken, hau da, bi aldeetara arnasa hartuz egingo dugu igeri, eta ondoan jarri digu bat ER. Hau izango litzateke, hau da, igeriketako gestoa egiten dugunean, gogoran ukalondoa esageratuz altxatu beharko dugu, ezta? Betiko gesto hori, baina modu esageratuan. Eta baita gora altxatzen dugunean ukalondoa, pixka bat mantendu goran, ezta? Forzatuz gesto edo, estilo hori. 100 metroak egin ondoren, jarraian, 8 aldiz, 25 metro, hau da, luze bat, hori bai, TT jartzen digu bertan, ezta? Hori izango litzateke tokar tabla, hau da, hankartean tabla, lehen aipatu dugun horietako tabla bat jarriko dugu, ez zein igerilekutan topa dezakeguna, eta gestoa egiterako garaian, hankartean dugun tabla hori ikutuko dugu, ezta? Hori bai, horretarako komeni da, tabla pixkat atera eta jartzea, errez ikutu ahal izateko, ezta? Eta hori bai, hau 8 aldiz egin behar dugu, beraz, 8 luze eta batetik bestera 15 segunduko deskantsua ipini digu. Jarraian, igeri tabla utzi eta 300 metro egingo ditugu igeri, E bat ebi intentsitatean, eta astelehenean bezala, oraingoan ere amaituko dugu entrenamendua, 50 metro, lasai igeri eginez, espalda edo txalupa estiloan, eta erresistentzia baxueneko edo deskantsuko erritmoan. Larunbata, asteazkenetik bizikleta utzita geunden, baina berriro bizikleta hartzeko momentua da. 15 minutu bizikletan E bat intentsitatean, eta jarraian bi aldiz errepikatuko duguna izango da 40 segundo progresiboak, hau da, pixkanaka intentsidadea azkartuz, eta jarraian 2 minutu E bat intentsidadean. Ondoren, 6 minutu egingo ditugu, hau da, minutu bat E bi intentsidadean 70 pedalkada ematen, E bi intentsidadean beste minutu bat, 100 pedalkada ematen, ikusten duzuen bezala azkartu egiten da, oda pedalkada gehiago eman behar ditugu minutuko, eta hori txandakatuz, 6 minutuak egin arte, minutu bat, beste modalitatean. Eta jarraian, 8 minutu, E bat ebi intentsitatean, aukeran, zuen burua ikusten duzuen bezala, ebi intentsitatean egin dezakezuela, aurrera eta bestela, E bat intentsitatean, lasaiago. Eta bizikleta utzi eta korrika, pixkanaka triatloiaren erritmoa hartzen joateko eta, ohiturak hasteko, ezta? Korrika 15 minutu egingo ditugu, E bat ebi intentsitatean, eta jarraian 5 minutu suabe errekuperazio intentsitatean. Eta, hauxe izan da lehenengo astea, ziur primeran joaten dela, eta animo guztiok. Hori bai, Hektorrek gogoratu arazten digu, zin izan baldin baduzue egun bakoitzean tokatzen den entrenamendua errespetatu, behintzat, egun berean egin behar baldin badituzue bi entrenamendu, 2 edo 3 bat orduko tartea uztea batetik bestera, ezta? Hau da, bat goizean eta beste arratsaldean. Eta, besterik gabe hauxe izan da guztia, animo pila, eta, barkatu, ziur akatsen batzuk egin ditu dela, ni ere berria baina izuek bezalaxe triatloi munduan, baina, joango gara pixkanaka prestatzen eta erritmoa hartzen. Hurrengora arte.